Kaixo ekipo, ai ama, baina, ze gustora zaudeten, ez da? Bata bestearekin, goxo izketan, hortxe, elkar besarkatzen, danak ez zaudetean gustora, Hor ikusten dira batzuk, eztabaidan, haserre, bakoitza gela banatan, kusiko ez hemendik ateratzen garenean, en fin, bueno, eutxi goiari. Agian, hau konpondu daiteke momentu batez, zuen haserraldia. Ea honek balio dizuen. Hau ni naiz, Maite Franco. Toroto, zerote. Binomio fantastikoa. Ipuinak sortzeko ariketa. Adibide praktiko batekin, alegia, ipuin bat kontatuta. Binomio fantastikoa oso gauza erraza da. Bakarrik behar dira 3 edo 2 edo 3 lagun. Alegia, izan daitezke umeak, helduak, berdin da. Orduan, lagun batek hitz bat pentsatu beharko du. Aldi berean besteak beste hitz bat. Eta aukeran papertxo banatan idatzi. Eta halako batean bi hitzak erakutsi. Alegia, zure hitza idazten duzunean ez duzu jakin behar besteak zer idatzi duen. Oso garrantzitsua da. Orduan gero kontalariarena egiten duena, hartuko lituzke bi hitzak, alegia, izan daiteke heldu bat edo beste ume bat, eta bi hitz horiek elkartuta istorio bat sortu beharko luke. Baina ez du balio edozein modutan egiteak. Adibidez, demagun eguzkia eta aulkia aukeratu dituzuela. Ez luke balio esateak aulkia hartu eta eguzkitan eseri nintzen. Hori ez da ipuin bat, ez dauka mamirik, ez da? Edo ez luke balio aulki bati buruzko ipuina kontatzea eta bukaeran esatea eta historia kontatzen dizu eta aulkian eserita eguzki hartzen. Ez da ere, bi hitz horiek egon behar dira lotuta. Izan behar dira historia horretako protagonistak. Bai ala bai. Eta jakina, binomio fantastikoa izena duen ariketa hau, ez da nik sortutakoa. Ziur naiz gainera, askok ezaguna duzuela. Baina, despistaturen batek agian, eskertuko luke norbaitek kontatzea. Eta haientzako da, ez dakitzuen guztiontzako. Ara, ez dizuet esan, Jani Rodarik asmatutako ariketa da. Oso erabilgarria mendira joaten bazarete umeekin. Badakizu umeek sufritzeko gaitasuna ez dutela batzutan gurea bezain handia. Ze kontatuko dizuet egun hauetan. Batzutan helduekin sorpresak ere hartzeitugu, ez da? Mendian ibiltzen garenean, nire semea eta bere lehengusina, aldiro erabiltzen dugu binomio fantastikoa. Eta ez behin baino gehiagotan, are gehiago nire semearen kasuan, ipuia bukatzen denean, hasten dira nekeak eta protestak orduan, asko egin behar izaten ditut. Baina oso gustora. Eta hori, azkeneko aldia Jaizkibelera joan ginena, Jaizkibel da gure herriko Hondarribiko mendi zoragarria nork ez du ezagutzen. Ez duzu ezagutzen? Jun barko duzu. Ez dago polita horik. Hauxe da mendi bat oinak itsasoan bustitzen dituena. Izugarrizko bista politekin alde guztietatik begiratuta. Eta ara, hantxe sortutako ipuina da. Eta ipuinarekin hasi baino lehen, betikua, begiak erne, belarriak tente, min gainatera, eta zuloak gorde. Peñola, bazen harri bat Jaizkibel mendian. Harri bat bide erdian. Eta jakina, mendi horrek halako bista ederrak dituenez, handik pasatzen ziren guztiak, gora begira joan, eta harriarekin konka estropezo egiten zuten. Eta jakina, estropezo egiten dugunean, zer egiten dugu? Sekulako gauza itxusiak esan batzutan, harri gaixuari denetarik esaten zioten. Harri zikina, hortxe egon behar, asto zakila! Eta ara, gure harriak olako gauzak entzun, eta sekulako tristura sentitzen zuen.
ez zegoen bere auzoan, bere eremuan, esan genezake, izaki zoritxarrekoagorik. Oso zoritxarreko sentitzen zen. Gainera inguruan begiratzen zuen, eta bazen aritz eder bat, sekulako itzala ematen zuena, eta jendeak estimatu egiten zuen, antxo egotea atxeden hartzen, han bazen ere zelaia, belar freskoarekin, haizeak kulunkatzen zuena, eta belarra zapaltzea ere, maite zuen jendeak, eta bazen ere bizilagunen artean, kaka, konturatu zarete, sartu dugu kaka, gogoratu, harria eta kaka. Kaka plosta izugarria, egiten duten hoietako. Eta harria oso azkarra zen, berehala konturatu zen, Aritza nahiko zoriontsua zela, belarra, belarrak bazituen bere egun oso onak. Baina kaka plostak, inoiz, ez zuen haserre keinurik egiten, ez da malko barberare botatzen, petirri barretxu egoten zen. Eta gure herriak, nik nahi nuke kaka plosta hori bezalakoa izan, esaten zuen bere artean. Baina, bidezka hartatik, sorgin bat pasa zen, edo nahi bat zuen maitagarria, edo lami bat zuek aukeratu gero kontatzen duzuenean. Ta sorgin honek harria zapaldu behar zuenean, harria, oiuka, hasi zitzaion. Ta santzion, sorgina, mesedez, zu gai izango zara noski, gauza magikoak eta egiteko. Aizu, sorgina naiz, ze gutxiago. Ia zer nahi duzu, harri? Zer nahi dudan? Zuk badakizu ze gauza itxusiak esaten dizkioten. Mesedez, bihurtu nazazu, kaka plosta, horrelakua. Kaka plosta? Baina, harritxo, nola bihurtuko zaitu nik zuba, kaka plosta. Bihurtuko zaitut. Aritz, ez dut aritza izan nahi, kaka plosta, kaka. Ez, baizik eta, aritz bihurtu zuen, aritz eder, mardula, sekulako itzala ematen zuena. Eta antxe, aritz bihurtuta, hasieran ondo, baina laizter konturatu zen, bertatik pasatzen ziren txakur guztiek gainetik pixa egiten ziotela. Eta horrek bere honetik ateratzen zuen. Antzegoen, berriz ere sorgina noiz pasako zain. Tandi denbora batera, berriz ere sorgina agertu zen. Sorgina, hemen, aritza naiz, lehen harria izandakoa. Zemo zaude, aritz. Oso gaizki, nik ez dut aritza izan nahi. Esan izun, kaka plosta izan nahi dut. Kaka plosta izugarria. Kaka plosta? Baina zertarako kaka plosta maitia. Aritza espauzu izan nahi, utzia zu pentsatzen. Bihurtuko zaitut, belar fresko. Ez duala belar freskorik izan nahi. Eta pum, belar bihurtu zuen. Eta antzegoen harri izandakua, eta aritz izandakua belar bihurtuta. Hasieran, hainbestean, baina handik gutxira, berehala konturatu zen, zaldiek zapaldu egiten zutela. Banengo bani, etzen ideia ona. Ea sorgina berriz ere noiz pasatzen den hemendik. Eta asmatu duzue. Handik denbora ez askora, berriz ere sorgina bide hartatik pasa, eta sorgina, belarra, lehen aritza izan dako, harria, mesedez, esan izun, kaka plosta izan nahi dut. Kaka plosta? Ez dakit kaka plosta izatea, ideia polita den, baina nagian bain merezi duzu, ze nahiko plosta, nahiko plasta zarazu, beti eskatzen, azze astuna, azze iguña, gure herriko hitza da, iguña. Eta esan bezala, harria, aritza eta belar izandakua, bihurtu zen kaka plosta izugarria. Egiten duten hori bezalakoa. Eta geratu zen, pozik, gure lehen harria izandakua. Eta handi gutxira, ulertu zuen, zergatik kaka plostak ote diren horren zoriontsuak. Zuk ja badakizu? Ez?
ideiarik ere ez, arrastorik ere ez? Bale, kontatu ingo dizut orduan. Izan ere, bide hartatik pasatzen zen jendia, PKK plosta ikusi eta zapaldu behar zutenean. Bueno, batzuk zapaltzen zuten, beste batzuk ez, baina edozein modutan, zapalduta ere, denek esaten zuten, ze ona, honek zorte ikaragarria ekarriko dit. Eta orduan, hortik, BKK plosta guztien irribarrea. Eta hau alabazan, alaz bazan, sardadilla, kalabazan, eta atera dadila, jaizkibel mendian, zenba faltan botatzen dugun. Ta jakizue, konturatu zaretenez, ipuin honek esaten duenez, kakarik zikinenak ere izan dezakela bere alde ona. Eta honekin lotuta nik proposatuko dizue lan txiki bat. Ezetz egin zerrenda bat, koronavirus kakazar izugarri honek ekarri dituen eta egunero oparitzen dizkigun gauza onena. Eta honez zoriontsuena. Bai zerrenda horretan, 10 gauza baina gehiago idatzi. Eutxi goiari! Txipu!